Aupa, bideo honen bidez adiera zin nahi dut, ba, bueno, nire pelotari profesional ibilbide hemen amaitzen dela. Atzamarreko lesio larri bat egin dut, eta bueno, ba, ezin dut gehiago pelotan jokatu. Eta, bueno, amaiera txarra dan arren, ba, bueno, isi 18 urte bat egiten noan, isi 12 urteko kirol ibilbide izen da. Momentu hon asko pasatu daz, lagun asko indo daz, ona gainera, eta bizitza osorako erungo zozene bizipenak. Naiz eta, bueno, arantza batzuk horre geratzen dira, ez, hainbeste lezino, aimarreaz joatu noan final hori, baina, bueno, ba, lehen gan mailako partidu jokatzeko aukera eukiot, eta bastante urtetan, orduan, bueno, nik uste dut, ba, bueno, horregaz geratzen naz, eta hemendik aurrera fronteetatik urreratuko naz, ezik ikusiko gara. Bueno, ba, ondo segi, agur!